Egunon, bueno, ja, osteguna, jeiki gea ondo, eta guain klasea daukatela gorputz teknikak, eta konten daukau frogatxoa. Bueno, orduri, da frogatxoa, zemaz, frogatu dugu, dokumentu eta gatzeko klasen lantzen ditu gana. Orduan, chill, eta gainea, gero goaz, gorputza neurtzea ze muntaia lehizten dator. Honen inguruan nintzen guztiet, sakonago, jabe muntaia azte genen, baino zer da nondin urakok eta olago gauzak. Baina, bueno, gaur ja, arropak erosio jantzi, erosio edo inbezki guenez, bezakit, neurtzea goaz. Así que hoxe, guazen klasera. Hello, bueno, ja, etxen berizte, klasetik bueltan. Ta hoxe, oain, bazkaltzea. Ta gero, jaitxin behar txinota, gauza batzuk erostea, konpra batzuk emetut janarienak, Bueno, ja bazkaltuta, oain, txinotan joan momentu baten, beta horreko batzuk behar zebiar, gabiltza da, eta, bueno, simaz, gabiltza da, laugarren mailako proposatute tematika bat. Bueno, bideo egotzenako ja gabiltza izan da, así que berez esatakoat, baina, bueno, biharko bide ikusi eta ulertuko zue. Baina hori da, tematika bat prepatzeue, orduan, berez, dozeinek proposatzeuka pieza bat, o lo que sea, 10 minutuko maksimoa gana, gutxi gora bera ez, eta eitit ja denak jarri eta antzertitik zehar, jutegea, pieza horiek iten, o mostratxo horiek iten. Eta tarten, hoi guztiak idatzen dijoa, laugarren mailakok sortu den tematika horren inguruko zehozea. Adiez, lehen mortin izan zen Operación Triunfo. Orduan, irakaslei bezberdina zeuden, ez dakiz, eta dena lotzezan, emanaldi guztiak lotzezian, horren bitartez. Ez da publikoantzako da, gure arte nite duen zoze, dantzertiko komunitatean arte nitean zoze, eta, hoxe, eta nik bihar daukat personaje bat, orduan, behitute guzteko eta batzuk tipo militar. Orduan txinota guaz, hoien bila. Let's go! Eta bueno, gero jatoriko naiz, eta entzun behitut, zegauretea Benidorm Festeko, emezortzia bestik orduan, entzun ingo ditut. Gero komentatze dago, ze polemika pixka askotu ezak, hasi que komentatuko izuet pixka nire jiritzia eta loko zea. Ernaien pintada borratu bat gero jorratuko, baina, wow. Bida, orduan ere txino de konfiantza. Hemen, hoi. Bueno, ja hemen txinotan. Baina ez dakit nun dauden betaurrekok eguzkitakok. Bueno, esan zut, azkeneko aldea txinotatoren izana, bilatzen un josteizko mai bat, taulki bat, eta nire durketu, eta benitzen ordu bete, hemen. Así que gaur igual beste ordu bete gaude hemen. Dena da putu gabonetako gauzak, en plan, dena bia bolak hemen, dena gabonetako gauzak, eta eguzkitako betorko batzuk daude. Bueno, logiko episodio joa, zebekon zaurkitu. Así que a ver, men daula tipo arropa eta hola. A ver. Vale, aurkititut, ezagite zer hotxa. Juanez, rekorituet, denda guztia eta ez dut aurkitu. Juanez, dependienten en plan. Nunda da guztiak eta aurkok ez dut aurkitzen da zateit. Enbintxazkazu, en plan, baino, modu oso txarreta, eta zuen hortxe, dani. Bueno, seguimos contando. Lehenengo aukera, bigarren aukera, eta hauek ingatzen nahi. Bueno, nintzaten jatorra erantzun dit. Esan diot hauek nahi dut erosi da esan dit, ez? Beran, kobratuko izan oseke super jatorra. Eskerrak, bueno, hauek di aukeratuke. Bida, hemen, ernain pintada dutzean. Pintzatuko. Eta jazta. Bueno, esaten nahi nintzen da, eske, justo batzen nintzen da. Gizon bat, hartu. Baskatu eskaten nintzen irekitzen, eta gero ezten zuen esatu da. Blog baten ezaketan euskaren eguneko agertzea, pintada, independentzia ezakize, eta ben derrepente barratuta dago. Bilboko udala... pintada borratzen? Kontentu nago. Kaixo kariños, hemen dauzkau Guardia Zibil, betaurreko txok. Bueno, ez da xula da. Bigarna apratutena, zeitu naukit ditut,
Azkenen, dependienta maja zan, pixkat borderantzun desira, ze, karo, pixkat lerdo izan naiz ez. Baina, bueno, eta bakit ez dara esaten txino eta esateala bazar hori eta baina eske ja boru sortukat, saiatzen ez aldatzen, baina eske inertzik ilatit zait, horregatik, baina bai, konstiente naiz, kondi batela. Así que zirut zaizkizue, betarok hauek. Bihar esango izuet ze personaje naizen, eta ulertuko zuzua betarok hauek, baina guardia zei betarok hauek, hau ja, pixkat erlea baita pixkat ez, pixkat giving me erlea bai, baina bueno, ondo, nik uste, kompra honen dela. Zian, 5,95 eta 4,95 gratuit. Eta esan diot, era 5,95. Sí, pero bueno, por ti, pues, es que es joder, es chino retardun, pues. Ala, rebaja ditu. Eta hoxe, oain, benidor festeko bestik entzun ditu, eta jala mezortzik. Eta gero komentatukot polemika guzti hau, que es Eurovision, benidor fest, tal. Bueno, apiskat baita, ez, eduki guztia euskalduna tabla, baina eske ni baita baina izagordun. Otan dira ditzen got. Ta punto, nire kanala da. Jasta. Kaixo, bueno, etorkizuneko ibein naiz, klip hau gaur enez grabatzen, bakizue blogak aurreko guneko diala, osea, hoen arteko guztia atzoko bideoa zan, eta initzaloen editatzen bideoa, ez grabatu nuen 10 minutuko bideo bat, baino luzegia zan, gauza asko errepikatu ditun, aserretik, initzan ongi azaltzen, beraz, hoen dator berrize, bideo bat itea, ondo, saietuko ez gauzak ondo azaltzen, labur, eta aserretik ingabe, osea, chill. Beraz, dibai, jarra evoluzionez. Vale, kontestua zein da. Ni Eurofan izaten hasi nintzen, 2015 ikusi nun, nire etxen zen nire gurasok, bueno, txikitatik ikusi nire etxe, baino, ikusi 2015 ikusi nun esan nun, zer da hau? Eta orduan 2016 jasi nintzen, preselekzio guztiek ikusten, Eurovision semifinal guztik, bueno, pues, jakiten pixkatu Eurovision zertan datzan, ezak ez ez, bueno, ez dakitek izan, baina holako, gotxo gara esplikatzeko, herrialde askotan, hemen Benidorm Festitan bezala, herrialde askotan, osea, Italian dago Sanremo, daude UMK Finlandian, dago Melodi Festivalen Suezian, eta hola herrialde askotan, bale? Orduan ni nintzen informatzen denataz, dena jarraitzen dituen, abestu guztik entzuten ditun, dena, osa, baina flipatu dituzue. Orduan, ireetik maiatzarte, nire bizitzazan Eurovision kontsumitzen un pilo bat. Eta esango zuen, Israel gare honetan baita bazeon, bai, baina nik iten nola. Ze, bueno, momentu hortan bazeon gatazka eta dena zeon, baina Eurovisionen, bueno, denakin konbibitze zuen, eta zan dena apolitikoa, nahiz eta zitan apolitikoa, baina guen ulertzia zuen hondik anaeten jun. Eta, hola, 2024 arte. 2024en, bueno, 23 lertu zan dena, Hamaseko atentatok, eta guztia okizue, urrin, eta orduan, 24an kristuan mobila zentzan, izan zen nazkagarri 24, Israelek dena jodituzun barrutikan, eta orduan, Eurofan batzuk erabaki genuen, boikotitea barrutikan, da, ez zitea boikota aktibo bat, bezik eta boikoteatzea, baino protestatzen, osea, jarraitzea, baino boikotatzen barrutikan. Orduan, nik Eurovisioneko serzio guztik jarraitzen zutzen ditun, YouTubeko kanala, Twitter, Insta, dena, unfollow binetoki guztietan, eta galak ikusteko modu bakarra izan zen, audientziak ez emateko modu bat. Ez dela, Twitchetik, ruso bateko, polako bateko hitzitezun, eta hola ikusten. Osea, kontsumitzen nun, baina bihaiek ez zituen honun rakartzen ere ikustaldikin, ez ezer. Eta lehonez azkeneko bi urtek, baina ja, lehen urten erabaki nun, aurten nola jarretzazun agorak, nire Eurovision ikusten zuzten nula. Eta aurten ze pasada, hoxe. Zeba jarraitu nun barrutikan eten boikota eta ez boikota aktibo bat kanpotikan? Bale. Nire iritzia zan, eta bueno, gaur egun da, jaialdia da denona, da gurea eta da denona, da Europa guztiana. Eta, disclaimer. Ez dut defendatuna Eurovision eta Eurovisionen balorek hemen. Osea, ez da nire helburua, eta ez da bideonen helburua. Nik nator, Israelekin datorren, osea, dagoen movida guztia azaltzea. Bakit oso kontra esankorra galen idealekin Eurovision jarraitzea, nik Eurovision odo guztiak handut ikustet, bale, jartzitut fantasia betaurrekok, eta ikustet, show honatik, osea, kontu neuki, ni Eurovision ikusten hasi nintzen 2016en, nik nozkan 13 urte, nire pertsonalidadea ordunetan garatzen, eta izan zen nire bizitzako momentu gogor baten, nire heldu leku bat, eta nire salbabidaz bat, nire bizitzako momentu baten.
Eta nire gaur egungo ikuspegi artistikoa asko garatua Eurovision esker baita. Osea, nik ikusten Eurovision eta preselekzio guztik showagatik, osea, hizkuntzak, showak, jantziteria, puesta en estena, abestik, dena da, artistikoki da, osea, diru auketa indezakezun gauza haundina, osea, da, Superbola baino eskoz gehiago da, benetan da, barbaridade bat Eurovision egitean, orduan, superinteresgarria da artistikoki, politikoki eta kapitalismoa, masa mugimendua eta guztia, alde bat atzeko dugu, bale? Bueltatzea. Orduan, Eurovision da denona. Eta nik, enun nahi, estatu edo pseudo-estatu genozida batek ez dakit itzeko kaldean zain YouTube, baina nik esan ningu ditut, me la pela, oso nik joa con todo. Orduan, Básicamente jaialdia dena da eta sobranda denak dia behaiek, ez beste guztik. Osea, ez gara gu jun behar eta ez gara gu jo ditu behar behien kulpaz, osea, behaiek juteko eta gu jarraitze du gure jaialdiekin lasai asko. Eta UER dala Unión Europea de Radiodifusión, inglesez EBU, European Broadcasting Union, dala Eurovisionen antolakuntza edo, Aizan beti, bai, abordatuko du gai hau, bai, itzingo duguntaz, bai, gero, edizio pasatzenen, eta ja, 2008 uste, aurten ja izan zen, esan bidatia. Osea, ez zatei huevo ikiten, ez zatei dena izatatzeatzen, patrozinen daukazuen Morokano hildala hemen txasta jartzen eta da Israelia, eta, ikusten zaizle primeroa. Eta efektibamente, aurten ja, movida onda bakizue, Espainiko bozketa bat forzatu zuten, ez zuten bozkaketen nahi izan ilegalki hartu zen erabaki hau, Israel barru jarretzea erabakia, eta orduan egin dautzu joan india, eta hor ja nik ja oso argi nukan, nula ikusiko Eurovision, nire puta koña, osea, da lotxagarren horren duten, jaialdia behaiena da ja, osea, politikoki azkeneko bihurtetan manipulatue kriston pila, eta hoxe, osea, nazka emateula. Ja jaialdiak nazka emateu. Ez da nik ezatzuten Eurovision, eska artistiko kire ezin da jarretu dena dago ja, osea, mehatxupen, ezin da ezteren, osea, da nazka garria. Horregatikan, boikot. Eta gauzesko gatikan, baina bueno, boikot. Eta honekin lotuta Benidorm Festa. Dakizun bezala Benidorm Festa, Espainia egitean, Eurovision txikia edo jaialdi bat, Espainia mailan egiteana. Orduan, ja esan zuten arretu betikan, Eurovisionetik dan zerbait dela Benidorm Fest, eta Benidorm Festa baliatzea la Eurovisioneak juteko kandidatoa. Baina bere hortan, Benidorm Festak izaera edo izate propio bat dauka. Osea, jaialdi propio bat, ez da Eurovisioneako pentsotako jaialdi bat. Horregatik anorten ospatzea, nahiz eta Eurovisionea ez jun Espainia. Esplikatzen ez da, horregatik aurten ez ikusiko ez preselekzioik, ez Eurovision, ez ezer, baina Benidorm Festa bai ze desligatu inda, eta azkenen da artistikoki da oso beste gauza oso guapo bat, interesatzen ditena artistikoki, eta horregatik ikusikot, eta ez dut boikotingo Benidorm Festa izte, desligatu inda Eurovisionetik. Esperet, oain jazazio dutan, asko zobeto zeatuet, azaldueten iritzia. Eta bueno, berez da iraganeko ibaikin uste izuet. Bueno, honea erte gaurko bideoa, goatu erronka bat daukaula, bueno, geneukan, zezan ondero eta magozta jatzea, alpidon eta jatzea, aiatu naiz, eta hain beste erronka bat jarriet. Ez gara jatuko, baina bueno, helburu arukitzatik anez, 200 arpidedun, así que hoxe, betiko bostak agurtzen naiz. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu. Te ikusiko gea, bihar! Agur!